Nik diot, enekasa pentsatzeagatik isolatu nahi banaute, izan dezatela argi eta garbi, nekez oheratu ahal izango direla helburu lortuaren segurtasunarekin. Iritzi propioa izateagatik preso eraman behar banaute, gaurtik aurrera, azken atxa jaurti arte, beti ene iritzia ezagutuko dute. Parte hartzeagatik torturatu behar banaute, daudela urduri badakite eta ez dut zalantzarik zauriak sendatu egingo zaizkidala. Zelatan arituko dira, zelatatu beharko naute. Pentsatu egingo baitut, iritzia eman, parte hartu, eta ezingo naute menderatu. Nik diot, ene iritziagatik, etxetik kanporatu behar banaute, izan daitezela ziur eta jakitun, berandu baino lehen itzuliko naizela. Parte hartzeagatik katez lotu behar banaute, ez izan zalantzarik, ezerk, ez inork, ezingo dizkit oroitzapenak kendu. Pentsatzeagatik alboratu nahi banaute, ez izan zalantzarik, bortizki saiatu arren, ez dutela inolaz ere lortuko. Erne egon beharko dute, adi, eta eni begira. Iritzia emango baitut, parte hartuko baitut, pentsatu egingo baitut, eta ezingo naute menderatu. Nik diot, horrela parte hartzeagatik toleatu behar banaute, ozenki diot, jakin dezaten, ezinezkoa dela ene garrasiak isiltzea. Pentsatzeagatik atxilotu behar banaute, jakin beharko lukete, alfer lana dela euren ganatzea. Iritzia emateagatik salatu behar banaute, jakin dezatela garbi, inoiz enaizela errugabeago izango. Zigortu beharko dute, zigortu beharko naute, parte hartuko baitut, pentsatuko, iritzia emango, eta ez didate irabaziko. Izan ere, pentsatuz prestatzen dut bidea, iritziak emanez eraikitzen, parte hartuz osatzen. Pentsatuko dugu, iritzia emango dugu, parte hartuko dugu. Esanez, neure buruari esanez, geure buruari esanez. Defendatuz, neure burua defendatuz, geure burua defendatuz. Exigituz, neure buruari exigituz, geure buruei exigituz. Naizela diot.